Arratsaldeon denoi, Goiener kooperatiba aurkeztuko dizuet arin-arin, bai? Eta, bueno, esan gure eguneroko izatea argindarrekin lotuta dagoela. Goiener, zer da? Goienerren produktua zein da? Beira, ba, bueno, Goiener kooperatiba da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, eta guk egiten duguna 100% berriztagarria den elektrizitatea erosi eta saldu egiten dugu, bai? Gure kontsumitzaileen artean, hemen aurkitzen garen askoren, faktura elektrikoaren alternatiba bat gara, bai? Hau da gure produktua, baina Goiener ezin ulertu bere zergatia ikusi gabe, eta Goiener sortzen da 2012an 33 pertsonako elkartzen gara gaur egungo eredu energetikoarekin kokoteraino gaudelarik, eta honen aurrean zerbait egiteko grinarekin esan genezake, bai? Eta hori horrela izan da, hainbat bide iriketzen zaizkigu, eta hoien artean bideragarriena iruditu zitzaigunarekin hasi ginen urtebete geroago, hau da 2013an hasi ginen bazkideak lortzen banaka-banaka argindar kontratuak egiten eta honekin diru sarrerak lortzen aldi berean, bai? Eta aurrera joanaz, ikusi genezake 2016 urtean gaur egun Goienerrek Euskal Herrian dituen bazkideak. Mapan ikusten dugun modura, hor dauzkagu banatuta, bai, Euskal Herrian zehar non gauden Goienerrekin kontsumitzen dugun bazkideak. Bai, 5.037 bazkide gara eta beste hainbeste kontratu ditugu gaur egunean. Bazkidez hitz egiten dugunean, zein izan daiteke Goienerreko bazkide? Zure enpresa, zu zeu, zer horrik, zure etxeko elektrizitatearekin, baita ere gure etxeko komunitatea, bai gure aurren ikastola, besteak beste udalak ere, eta pintxopotera joan noi izan garen tabernako elektrizitatea faktura ere gukudeatu genezake, bai? Eta hor argazkian ikusten dugu Bilboko konpartsek gurekin bat egin dutela aurtengo udan, besteak beste. Honekin aurrera jarraituz, kooperatiba Goienerren esan ez garela geldirik egotekoak, bai? Aurren hasieran irekizitezkigun bideaietako momentuan aurrera eraman ez genituenetatik, orain gaur egunean, sorkuntzan ere aurrera egiten hasi gara, bai? Goienerren sorkuntzan, hau da, energia sortzean pausoak ematen hasi gara. 15 lagun lanean eta 100 voluntariok osatzen dugu Goiener, bai? Eta horren barrean baita ere, esan genezake, beste kai batzuetan, alorretan ari garela lanean. Baita ere tailerrak ematen, faktura elektrikoaren alorrean, eta gai sozialetan ere. Eta besteak beste, bertako ekonomia bultzatzen dugula, bertatik bertarakoa. Bai? Kooperatiba lagunak sortuz, estatuko beste probintzietan guk egiten duguna, beraiei erakutsiz. Hau da, gure bideide izateko presa dute, Goiener.com. Mila esker. Yeah.